Kaixo eta ongi etorriak beste behin ere, hitz eta pitz hirugarren saiora. Gaurkoan, Euskal Herrian aurreikusita dauden bi megaproiekturen inguruan mintzatuko gara. Izan ere, ia hamarkada bat Lozorroan eman ondoren, abiadura bizi sartu dute Güeñez eta Itsaso arteko goi tentsioko linearen proiektua. Eta ez da kasualitatea. Gatikatik, Cumnesser Frantziara urpetik doan goi tentzioko kable sarea eraikitzeko egitasmoak indarra hartu du azkenengo hilabete hauetan. Eta horregatik hasi dira azpiegitura horiek azkar batean eraikitzen. Hurrengo minutuetan honen inguruan mintzatuko gara eta horretarako hiru lagun ditugu gurekin gaur hemen tantaka telebistan. Alde batetik, Aitor Urresti, Gatikako autopistarik ez plataformako kidea, eta energia berriztagarrietan baita ere aditua dena. Bigarrena, Igor Bernaola, Güeñez Itsasoko plataformako kidea, eta hirugarrena, Gorka Martija, Latinoamerikako multinazionalen behatokiko ikertzailea. Kaixo hirurei eta ongi etorriak. Kaixo bai. Kaixo. Bueno, ba, hasiko gara. Tanik hasi baino lehenago gustatuko litzaiake Aitor irudikatzea, ez, energiaz hitz egiten dugunean gure lurraldean zeri buruz ari garen, ez? Izan ere, bi megaproiektu hauek aipatu ditugu, baina badaude beste proiektu asko jada martxan daudenak gure lurraldean eta energia ekoizten dutenak, ez? Ez dakit, irudikatu aldiguzu zeren inguruan arituko garen urrengo minutuetan? Bai, a ber, egia da, nik uste dut gure baitan pentsatu eskero eta kalera irten eskero eta edonorri galdetu ea gure eredu energetikoa eta gure herrian daudeneko adibidez berriztagarrien inguruan galdetu eskero eta jendeak nahiko irudi eraldatuta daukala, ez? Une honetan autonomia erkidegoaren baian behintzat, energia berriztagarri bakarrik 1,7% dira, energia guztitik, eta estatu maila biratu esker 1,7% gaude. Orduan 10 puntu gutxiago daukagu, erdia baino gutxiago, eta nik uste dut hori nahiko penagarria dela. Baina haratago, biratu esker adidez Bizkaian daukaguna, zen azkenean, ba, bueno, Güeñez Itsasoko ibilbidearen gehiengoa Bizkaian egingo da, Gatikako proiektua Bizkaiatik baita ere abiarazten da, ikus daikegu oraindik ere daukagula Lemoizko azpiegitura hori hortze jarrita, baina haratago daukagu. Baia Bizkaia gaz regasifikadora, Baia Bizkaia elektrizidad ziklokombinatua, horren aluan Santurtziko ziklokombinatua, Boroako ziklokombinatua, Petronor gehi bi proiektu hauek. Hau da, egia da, Iberdrola irten zanean hamengo dorrea eraikitzen eta esaten kilometro zero de energias limpias, bai, hori ez dala Bizkaia. Bizkaia da, izatez, energia zikinen abia puntua eta ez energia garbiena, ez? Gainera nik uste dut hau askoz ez be lotzagarriagoa dela, pentsaten badugu honetan Euskadin mailan behintzat badaukagula jakintza energia berriztagarriak bultzatzeko, badauzkagu baliabideak baita ere eta badaukagu teknologia baita ere, hau da, hamengo enpresa asko badaude energia berriztagarrietako proiektuak Bizkaitik eta Euskaditik kanpo instalatzen hemen instalatu beharrean. Eta hortze baita ere nik guztu nahiko kritikagarria dela Eusko Jaurlaritzak aurrera bideratu dueneko estrategia energetikoa batez ere gas naturalean oinarrituta dagoena. Bi megaproiektu hauek aipatu ditugu hasieran eta gehitzen dira hemen ja Bizkaian dauden proiektu horiei. Zuen kasuan, Igor, zu Güeñez Itsasoko plataformako kidea zara. Proiektu bi hauek, ez, aipatu ditugunak, Gatika eta Cumnesser Frantziara eroango den goi zelanda, tentzioko linea hori banatuta aurkeztu dituzte, baina elkarren artean badaukate harremanik? Harreman bakarra ikusten dudananik da Bizkaitik zehar energia garbia pasatuko dela, baina guk ez dugula ikusiko. Gure ingurua guztiz zuntzituko duen bi proiektu dira. Zer erlazio daukaten, ba, daukat erlazioa, Gatikako proiektua martxan jartzeko Güeñez Itsaso linea beharrezkoa dalako. Gaur egun Bizkaia eta Gipuzkoaren artean konexioa dago Güeñezetik Itsasora, ez? Bizkaitik Gipuzkoara. Gatikatik pasatzen, hori, konexio hori Gatikatik pasatzen da. Etorkizunean,
Frantziatik gatikara energia ekartzen bada, gatikako gaur eguneko lineak guztiz asetuko dira. Beraz, kapazitate gehiago beharko dau. Tejido elektriko honek kapazitatea galduko du eta horretarako dira da Güeñes Itxaso linea. Beraz, esan daiteke energia falta dagoela? Ez, sekulan ez. Hola, pentsaten badugu, noiz gertatu izan zen azkenengo elektrizitatearen kortea eta zergaitik gertatu izan ote zen, ziurrenik aurkituko ditugu, ba, ekaitzen bat egondala eta dorre elektrikoren bat bertan bera bota duela, baina ezer gutxi gehiago. Hau da, ez dago benetan energiaren faltarik. Izatez... Zergatik egon dira, 10 urtez, horre losorroan eta orain... Ba, abiadura biziz, eh? Obrak hasi dira. Ez, obrak oraindik be astear daude, baina aurre ikuspena da udaberrian hasiko dirala. Baina egia da Güeñes Itxasoko linea behar beharrezkoa dela gero Gatikako Frantziarekiko lotunea egiteko. Igorreka esaldu bezala, azken finean une honetan Gatika nahiko puntu estrategikoa da Bizkaitik Gipuzkoarako lotunea bertatik pasatzen delako. Orduan, hortze orain Frantziko energiaren trukea egin eskero, beste bide bat egin behar da. Horraitik egon da Lozorroan eta une honetan Europan mailatik hasi diran abiarazten Gatikako proiektua, orduan ja, Güeñes Itxasori, nola biteko, azkartze prozesu honetan sartu dira. Dena den, aldeko argudioek edo alde agertzen diren pertsonak, bueno, batez ere alderdi politikoak, esaten dute elektrizitatearen prezioa jaitsiko litzatekeela proiektu hauek martxan egoten direnean. Hori horrela da? Bueno, printzipioz, proiektu hauek danon artean ordaindu beharko ditugu. Eta garesti izango da. Horren, printzipioz, aurrekontuen arabera, 60 milioi da Güeñes Itxasoko proiektua eta 1.750.000 euro Gatikakoa. Aurrekontuak baino ez dira. Hori danon artean ordaindu beharko dugu, mailegu bat edo prestamo bat eskatzea bezala izango da, eta gure seme-alabek ordainduko dute ez badugu hori ekiditzen. Bai, hortze, adibidez, Gatikako proiektua finantziatzeko Europara bidalitako informetako bat, txostenetako bat, egin dagoela hemen estatuko irreguladorea CNMC-ek, honek ja abisatzen du, bakarri Gatikako proiektuak egitea, faktura elektrikoaren 100%-ko igoera suposatuko duela, baina hortaz aparte Pirineoetatik zehar daudeneko beste proiektuak aurrera eroan eskero 103,5%-a egotzen da. Beraz, hau bakarri ja abia puntu bezala eukita ez dugu lertzen ari dez zelatan, badibidez Arantza Tapia, Eusko Jaurlaritzako kontseilaria, dagoen etengabe esaten energiaren presaren berakada bat sortuko dagoela. Gainera, behiratu... Ez da izango ba, prezioaz gain, segurazki baita ere, abiadura handiko trenak energia hori beharko duela? Behar, agian bai, baina egia da, bi linea hauek ez dira sekulan ere konektatzen abiadura handiko trenaren linearekin. Hori Red Eléctrica Española etengabe erabili dago argudio bezala, baina proiektuak ikusten ditugunean ez daude lotuta. Orduan, hori bakarrik nolaiteko argudio bezala erabili dago eta punto, eta gainera, beraiekin hitz egin da, bai aitortzen dutela, nahiko argudio arraroa dela, ez? Azken finean, Güeñes Itxaso, Güeñesen lotzen da beste puntua Itxason dago, eta abiadura handiko trenean lotzen da ia da Alonsotegin puntua daukala, baina ez dago lotuta linea berera, eta bestea dago Gasteizen eta bestea Renterin. Orduan, ez dauka inongo loturarik. Orduan, hortik esatea, abiadura handiko trenaren txatala, ez da bat ere egia. Eta presiarekiko, pentsatu behar dugu baita ere, Kataluniatik antzeko proiektu bat egin zala, eta Kataluniatik antzeko proiektua 2016 egin zan, martxan jarri, eta gure faktura ikusten badago 2015-2018 2018-2019 segertatu dan presiarekin, argi dago ez dela jaitzei, baizik eta kontrara. Argi dago arazoa ez dagoela interkonexioetan, baizik eta Espainiako merkatu elektrikoan.
Bueno, jarraian ikusiko dugu Güenes Itsaso goitentzioko linearen grafiko bat, ea jartzen diguten hementze pantailan, bai, hor ikusten da Bizkaia alde batetik bestera gurutzatuko duela, 48,9 kilometro izango dituela guztira, ba Güenesen hasi eta Losotegi, Arrankudiaga, Arrigorriaga, Ugamuillabaies, Severio, Galdakao, herri ezberdinetatik pasatuko da, Gipuzkoara sartuz, eta Gipuzkoan Elgetan hasi, Bergara, Antzuola, Legazpi, Zumarraga eta azkenik Itsasoko lurretatik. Arabako lurretatik ere igaroko da, Okondotik, zehazki, baina era berean herrietan eraina izateaz gain, herrietatik kanpo, eraiki nahi dituztenez, azpiegitura eta dorre eta zera guzti horiek ingurumenean ere iraina izango du, Igorrek aipatu du bebai hasieran, ingurumenean dauzkan eragina, Gorbeia mendialdean, Ganeko Gortan esate baterako. Zein da horrelako megaproiektu batek, Igor, behar duen azpiegitura? Hau da, gu behin eraikita dagoenean gure mendietara begiratu eta zer ikusiko dugu? Bueno, a principios Gorbeiatik ez da pasatzen, Urkiolako Aramotz, Urkiolako Parke Naturaletik pasatu nahi dute, Ganeko Gorta menditik, Upo eta Mandoia inguru paregabeetatik. Bueno, ni Igorrekoa izanik eta Arratikoa izanik ezagutzen dut oso ondo Urkiola eta Aramotzeko ingurua. Bela Txikieta, Durango, Garai ingurua ere guztiz suntzituko du. Eta bueno, paisaia aldatuko da, zoritxarrez, egiten bada. Dorreak oso altu dira. 80 metroko dorrea tira, guztiz 132 dorre jarri nahi dituzte. Eta claro, dorretara joateko ere, ba kriston bide zabalak egin beharko dituzte, nez? Ba hor ere kalteak handiak izan aldira. Beste alde batetik, ba naturari ere ba kriston kaltea egin aldio, ba proiektu honek, ez? Hori guzti hori ez dakit kontutan hartzen dan edo behintzat ez dakit herritarrak guztiz konturatzen garen zer izten diogun gure semealabei, ez, etorkizunerako. Herritar asko ez duten ikusten dut mendietara begiratzeko denbora askorik, ez? Ni hor autobusean leku bat Bilbotik Donostira noanean eta hor ikusten dira abiadura handiko trenaren obrak, jendea irakurtzen edo batez ere telefonoa begiratzen dago eta ez da konturatzen. Gorka, dena den zuen kasuan, ez, multinazionalen behatoki horretatik, hasieran aipatu, aurkezpenean aipatu duguna, hainbat ikerketa egin dituzue Latinoamerikan honelako proiektuak dituzten eraginen inguruan. Ez dakit, zeintzuk dira, esate baterako, adibide bat jartzearen Kolombian, ez, esaterako, megaproiektu hauek dituzten ondorioak, ez, izan ditzaketen ondorioak. Bueno, ba, megaproiektu hauek, energia sektorean diharduten megaproiektu hauek Latinoamerikan implementatu direnean, bueno, ba, badaude hainbat inpaktu mota sistematizatuta edo inpaktuak anitzak edo multidimensionalak direla esan genezake, hau da, inpaktu politikoak, inpaktu sozialak, noski inguru girarekikoak, badira baita ere inpaktu kulturalak, eta bueno, gure aburuz inpaktu guzti horiek edo inpaktu horien logika ba, korporazio handien edo korporazio transnazionalean izaera zuntxiko horra eta rapatari horren ondoriozko inpaktuak izango lirateke. Ba, Latinoamerikan azkenengo hamarkadetan identifikatu direnen artean ba, batzuk aipatzearren adibidez ba, lurren akaparaketa, lurraldeen privatizazioa, hortik eratorri izan dira logika oso konkretuak eta oso latzak, ba, lurraldaren militarizazioa, bai militarizazio pribatu zein publikoa, ekintzaileen jasarpena eta persekuzioa eta kriminalizazioa, ba, pentsa dezagun adibidez Berta Cáceresen kasua, hidroelektrika baten kasua izan zela eta bertan, bueno, ba, zoritxarrez erail zuten borroka hori horren aurrean jartzeagatik, edo Kolombian esan duzu moduan orain Hidroituangon dago beste proiektu bat non hainbat inpaktu gauzatzen ari diren. Adibidez, beste inpaktu mota bat rekurrentea direnak biztanleriaren herri osoen leku saldatzea, ba, adibidez urtegi erraldoi bat egiteko hidroelektrikoa baten
bat funtzionamenduan jartzeko, herrialde batzuk legu saltatu, eta horrek adibidez, kultura arloan baditu inpaktu nabarmenak, pentsa dezagun hor herri indigenak bizi baldin badira, lurraldearekiko horrelako lotura kultural berezia eta gogorra duten herrialdeak legu saltatzerakoan horrek euren erkidegoetan daukan eragina, ezta? Noski inpaktu ingurugirarekiko inpaktuak, biodibertsitatearen suntxipena, uraren edota airaren kutsadura, politikaren aldetik, hemen ezagutzen dugun, ondo ezagutzen dugun ondorio bat baita ere han ikusi izan da, ustelkeriarena, oda komisioak zen enpresa kontratatu lanak egiteko, bar mugitzen diren interes publiko pribatu guzti horiek, ezta? Orduan laburbildu izango naben inpaktuak multidimensionalak direla eta eredu kapitalista eta konkretuki enpresa transnazionalaren izaera horretan oinarritutako inpaktu nabarmenak direla. Inpaktuak anitzak direla ikusi dugu, ez bakarrik ingurumenean, ez ekonomian, sozialki baita ere jendartean, herrietan eragina daukatela honelako proiektuek, orain Barbari auzoan zerainen bizi den baserritar bati egindako elkarrizketa ikusiko dugu. Güenez Itxaso Goitentziolinearen afektatu bat da bera, ikusten dugu eta gero komentatzen dugu. Ba, eta zan astelena uste izan bartzula egun bat, ebi intzuen bat zan. Eta hemen esan ziren hola zeien. Eta nire hemen neola, etorrez zidaian, beran ahunitzen. Da galdetu nion, haber zer zeien. Da, erantzun ziren esan ez, emengo telefonoko postei ikusten zeila. Da, orduan esan nion, haber beste alde hortan zeien zeien, telefonoko postei ez daunto gehin da, orduan deklaru ziren esan ez, Red Eléctrica Espainoloko topografoa zela. Eta haitu ginen buskaten, nola itxeren gertuti pasatun zen, behak egatzen ziren nun pungu ziren posteek, da berri behai guztiago altzai joken, da behak esan ziren behai ez ez. Nahi eta guaine kablein azpein autorizatzen nahi diren itxe egitea, behai ez egun metro eta ez berreun atzik altzai jokela guztiago bizizatea horrein ingurun. Da nik aldetu nion haber zein egiteen, da berriak esan ziren alkategin jotea zala honena. Eta gero diputazio, gobierno basko, eta handi zerbait egitiko nahi ingo zela. Hemen esan ziren urduan nuen atzio honetan trazago eta aldau zela lehen. Ezkerrea bota zuela, ez da doit. Eta horti aurrea, gero hemen goiko mendio hortan juna altzeiken kotxeekin, da bai esan dion dako egin izan zen. Eta ez eikusi zuen, ez eikusi nahi zuen. Baserri da, guain zazpireun urteko egia. Esaten duen ez, 1823 indako baserri da. Horrukulio bat estalpe bat egitea intentago nuen da urduan. Hori esan ziren, zona baestu ezala. Bueno, hortze ikusi dugu elkarrizketa laburra hau. Niri zalantza bat sortatzen zait, ez? Honelako goitentzio linietatik, bi proiektu hauetatik esate bateako, zuk hasieran energia garbia pasatuko dela aipatu duzu, zein nolako energia mota garraiatuko da goitentzio linea hauetan, ez? Aizaten da baita ere, Burdeosen zentral nuklear bat dagoela, horrekin lotuko dute, ez dute lotuko, zer energia mota? Bueno, azteko nahiko interesgarria da ikustea, nondik nora lotuko dean, ez? Azken finean, Burdeosan ondoan dagoeneko lotunea, komunese hau, bertan dago, Blajeko zentral nuklearraren azpiestazioa, bertara lotuta. Orduan, lotunea bardina izango da. Hemen gatikan dagoeneko azpiestazio hori ez dago ezer gati, baizik eta hori dago Lemoizeko zentral nuklearra bertara lotzekoa zen. Gatikan badago azpiestazio? Azpiestazio bat, ja, bere garaian Lemoizeko elektrizitatea ateratzeko proiektua bertatik pasatzen zen, eta hori ja eraikita zegoen. Orduan, klaro, lehenik eta behin, proiektu bezala, zuk saltzen dozu Red Eléctrica Espainola egiten dagoen bezala, energia berriztagarriak eta energia berri garbia bideratzeko proiektu bezala, baina ikusten dozu bi azpiegitura nuklearrarekin lotutako bi azpiegitura lotzen ditula. Gainera, biratzen baduzu, azken urteetan,
Frantziarekiko egiten duguneko elektrizitatearen trukea batez behin importazioa da. Frantziak ez dago energia berriztagarririk ia ekoizten. Zer dago Frantzian? Energia nuklearra. Beraz, bereziki energia nuklearra sartzen ari gara. Epe labur batera, aurreikusten dana, nolaiteko proiektzioak egin da, prozesu berdina gertatuko izango dela, ez? Oraindik ere energia nuklearra ekarriko dugula guregana zentral azpiegitura honen bidez. Etorkizun ertain luze batera, pentsatuta eta aurreikusiz modelo desberdinekin eta proiektzio desberdinekin ze gertatuko den energia berriztagarriekin kontrako bidea emango da. Hau da, energia berriztagarriak esportatuko dira estatutik edo penintzulatik orokorrean, baita ere Portugaletik, Europaren erdialderantz. Hau da, nolabaiteko kolonizazio energetiko bat sortuko da. Hemen egingo ditugu azpiegitura energetikoak, berriztagarriak hemen instalatuko dira, oso egoera ona daukagulako energia berriztagarriak sortzeko, eta guk hemen aukiko ditugu nolabaiteko gizarte eta ingurugiroko inpaktu guztiak. Guk hartuko ditugu, baina elektrizitate garbia Europako erdialdeak hartuko dau. Orduan hori baitaren ikusten nahiko interesgarria dela ikustea. Eta guk jarraituko dugu zikina ekartzen orduan. Ez, guk jarraituko dugu hau da, etorkizunean, ezagut, 2050 urtean Europako helburua lortzen bada, eta sistema elektrikoa uneko egun energia berriztagarrietatik bat ator, guztio kontzumituko dugu energia garbia. Baina batez, be instalazioak guk eukiko ditugu, instalazioen inpaktuak guk eukiko dugu, eta energia garbi eta merke hortaz nolabait gehien, onura gehien eukiko dagoena, Europako erdialdea izango da. Baina bien bitartean, ez? Helburu hori lortu arte. Bien bitartean, hori aldatzen ez dan bitartean, hau da, energia berriztagarriak Europa mailan orokorrean handitzen hasten ez diren bitartean, bereziki energia nuklearra importatuko dugu Frantzitik. Baina ez di ez dator bat, ez? Eusko Jaurlaritzak edo Estatu Espainolak esaten dutenarekin. Energia berriztagarrien alde egin nahi dute, nola uler daiteke, ez? Igual barrura begira bai, baina gero kanpotik ekartzen dugu energia nuklearra? Bueno, kontutan hartu behar dugu, proiektu honen promotorea Red Eléctrica Española S.A. dela, enpresa pribatu bat da. Eta enpresa pribatu honek akziodunak dauzka, eta akziodun hauek gehien bat kanpostarrak, kanpoko kapitala dukate. Orduan, energia berriztagarriak, bai, produzitzen ari gara, baina aitorrek esan duen bezala, Espainian produzituko den energia berriztagarria Europa erdialdean saltzea da hauen helburua. Eta gu bitartean gauden heinean, ba, gure inguru giroa eta gure natura kaltetua egingo da. Horrela ikusten dut nik. Baina era berean Red Eléctrica Españolak hori zuk aipatu duzu, ez, energia berriztagarriak ekoizten dituela eta sustatu nahi duela energia berriztagarrien ekoizpena. Nik ez dakit. Hau ez dakit betetzen denala, ez, edo hau ez dakit Gorka zuzen uste duzun erantzukizun sozial korporatiboarekin bat datorren ala, ez, ez? Horretan ere zeuek lan egiten duzu multinazional handietan. Ba, elatu izan dugu RSC edo erantzukizun sozial korporatiboaren edo diskurtso horren ingurukoak, badugu ikuspuntu oso kritiko bat, bueno, bada gauza eztabaidagarri bat, baina bueno, ikuspuntu kritiko bat daukagu, eta bueno, zentzu honetan nik uste bueno, kasu hauetan argi geratzen dela askotan megaproiektu hauek saltzeko edo herritarroi aurpegi polit bat erakusteko diskurtsoaren parte izan daitekeela ikuspuntu ekologiko bat ematea, ze bueno, badakite hemen ardura bat dagoela jendartean, berriztagarria kontsumitu nahi ditugula alden einean, eta ez zentzu horretan gura dugula joan, orduan, guk adibidez ikusi dugu orain dela ja urteak, inkluso, sektoreko enpresa transnazionalak, hemengo publizitatea egiten dabela berriztagarrien inguruan eta jasangarritasunaren inguruan, badakitela hemen badagoela reseptibitate baten modukoa, eta gero Txileko filiala itxentuz harrelako publizitate iragarkiak esaten kontraten badozula enpresa hori, alizango duzula kontsumitu nahi duzun guztia
ba, adibidez, gogoratzen naiz orain horrelako publizitate kartel bat, aspiradora bat, telebizinoa, dana biztute aldi berean, hau da, jasangaitza dan bizi eredu bat promozionatzen, ba, beste testu inguru batetan pentsatzen dabelako diskurtsorek salduko dauela, orduan, bueno, nik hau aztertuko naben, enpresa hauek, kasu honetan, Red Elektrikak edo sektoreko beste batzuek irabazien ikuspuntutik planteatzen dabela euren estrategiak eta baita publizitatearen estrategiak bebai. Eta berriztagarriak edo ikuspuntu ekologikoa inguru giro giren ikuspuntua irabazien, irabazien ikuspuntuarekin kontrakotasunik sortzekotan badakigu zein den ba, bueno, ikuspuntu hegemonikoa izango, izango den, ez da? Bai, Aitor hasieratik, ez? Solasaldia hasi garenetik hasi da pizkatxo dator kuñita sartzen, egurra sartzen Eusko Jaurlaritzari, ez? Euneko 0,7 hori, ez? Euneko 7. Euneko 7 aipatu duzu. Beraz, Eusantzeko Eusko Jaurlaritzak ez duela bere eskuetan egoten daiteken guztia egiten egoera hau aldatzeko. Egia da, Eusko Jaurlaritzaren eskumenean energia berriztagarrien bultzada zuzena legez. Hau da, legeak aldatuz ezin duela egin, estatuko kompetentzia dalako. Horraino egia da, oin, Eusko Jaurlaritzak zer egin leike. Eusko Jaurlaritzak aurrera ere bande ditzake adibidez, neurri ekonomikoak, hau da, diru laguntzak eman. Oso diru laguntza gutxi eman ditu historikoki energia berriztagarrien alde. Eusko Jaurlaritzak egin lezake, erakunde publikoetan, administrazio publikoetan, energia berriztagarrien gutxieneko bat esardi. Ointze daude eztabaidatzen horren inguruan. Ikusi behar dugu zelan irtengo den azkenean sostengarritasun energetikoaren inguruko lege hori zelan irtengo den. Baina 2018aren amaierarantz gabiltz une honetan hasi dira hori planteatzen. Eusko Jaurlaritzak egin leike adibidez hainbat diru laguntza desberdin lortzeko nolabait baldintza bezala aldez aurretik esan bale, diru laguntza emango dizu, baina gainera zuk energia berriztagarriak ezarriko dituzu, adibidez industriaren arloan, ez dago egin. Politika fiskala, aldundiek eroaten dutela, hortze baita ere gauza asko egin daitezke. Orduan, badirudi ez dagoela benetako interesik. Eusko Jaurlaritzaren nolabaiteko mantra betidanik izan da gaz naturala dela energia garbia, eta gaz naturalaren aldeko apostu bat egiten dutela energia berriztagarrietara ailegatu arte nolabaiteko zubi energetiko bat bezala, ez? Hori da proposatzen dutena, bale, ideia bezala ondo zegoen 80. hamarkadan, ideia hori bultzatzen hasi ziranean nolabait aitzindariak izan dira, baina 50 urte pasa dira. Bada garaia ja benetan energia berriztagarrien alde egiteko. Eta hori ez dago egin, eta betiko argudioak beti dira bardinak. Autonomia erkidegoan ez dago lekurik energia berriztagarri jartzeko, pentsatu da egun bakoitzak bere teilatuan zenolako zenbateko lekua daukan panel fotovoltaikoa jartzeko, baina badirudi hori ez dala kontutan hartzen, eta gero ekologistak gaudela energia eolikoaren kontra. Claro, bagaude makro parke eolikoen kontra. Hori bai, baina hori eredu energetiko bat da. Hau da, energia eolikoa orokorrean modu askotan bultzatu daiteke eta eolikaz aparte energia berriztagarri asko daude. Orduan, aitzaki bezala erabiltzen da etengabe. Amaitzen joan behar gara, bai? Azkenengo galderak botako dizkizuet, Eusko Jaurlaritzak ez, baina herritarrak bai. Ez? Herritarrak bai antolatu egin zarete, hemen Gueñez Itxaso plataformako kidea dugu, Igor, baita ere Gatikako autopistarik ez plataformako kidea zaren Aitor. Hainbat ekimen, hainbat mobilizazio egin dira, ez? Megaproiektu hauek eragina izango dituzten udalerrietan, hemendik apuntatuta daukat, 134 herri kaltetutako alkateek, 220 udal eta kontzejutan proiektua geldiarazteko mozioak aurkeztu egin direla. Nik ez dakit, denbora dugu oraindik proiektu hau edo proiektu bi hauek gelditzeko? Ez dakit, hemendik aurrera zeintzuk izango diren zeuen estrategiak. Gauza asko egin dituzu egia da. Galdera oso ona da eta egia da kasu honetan bi abiadura desberdin daudela. Hau da, Gueñez Itxasoko proiektua hastear dago eta hortze epea laburra da, baina noindik ere gauza asko egin daitezke.
Eta nik uste kasu honetan gogoratu behar dugula Lemoizeko borroka, ez? Hau da, Lemoiz ia-ia metuta zegoen eta gelditu izan zen. Orduan ez daigun esperantza galdu eta horretan lanean jarraituko dugu. Gatikako borroka, Luzarako borroka da, hau da, oraindik ere, ba, 6-7 urte gutxienez gelditzen dira proiektuan martxan jartzeko. Eta hortik bagabiz, ez? Nolabait inurri bezala lan txikia egiten, pisanaga bizkanaka, gero eta proiektua gehiago zabaltzen saiatzen eta estrategia berriak eraikitzen. Ados nago, gogor egin behar dugu denok batera. Gara izte gaude oraindik, ez da, gelditzeko. Baina indarrak batu behar ditugu. Hori da. Eta Gorka, amaitzeko zuri derrigorrezko galdera bat, ez? Duela egun gutxi merkataritza hitzarmenei aurre egiteko euskal agenda aurkeztu zenuten Bilbon, Omaletik, galdeketetaz aparte, ez? Galdeketak egin izan direlako herri eta udalerri askotan, ze beste neurri hartu daitezke onelako megaproiektuei aurre egiteko. Bueno, pasadan astien aurkeztu genduen eri merkataritza hitzarmenei aurre egiteko euskal agenda, endugu hainbat hilabetetan zehar, eragile sindikal, sozial, desberdinekaz, eta emaitze esan da horrelako proposamen talde bat euskal herritik eta euskal herrirako merkataritza hitzarmen bolada berri honi aurre egiteko edo erresistentziak edo barrikadak jarri ahal izateko. Orduan, agenda osotik nik bi gako nabarmenduko nituzke eztabaida zehatze honetan. Batetik, botere korporatiboak edo enpresa handiek gure lurraldean duten indarra edo hegemonia ahultzea aldeen enean, eta horretarako politika publikoak bultzatzea, batez ere, kapital kanpotarra orain badago batez ere diputazioetatik horrelako estrategia bat erakartzeko hainbat sektoretan, zentzu horretan saiatu behar gara hori ekiditzen aldeen enean, politika publiko zehatzen bitartez, eta bigarren gako bat, eta baliteke garrantzitsuena energia ereduari dagokionez, izango zen beste ekonomia batzuk bultzatzea, ekonomia eragile eta forma ekonomiko kooperatiboak, komunitarioak, tokiari errotutakoak, eta oligopolio energetiko horri aurre egiteko eta gaitasuna dutenak. Hor lotu genezake Euskal Herrian jada existitzen diren eta lan egiten duten hainbat eragile eta erakunderekin eta euren bultzapena izango zen guk proposatzen dugun neurrietako bat interesante dana eztabaida honetan. Mi esker, amaitu zaigu ja denbora. Eskerrik asko, ona hurbiltzeagatik, Gorka, Igor eta Aitor. Espero dugu hurrengoetan bebai zeuekin kontatzeko aukera izatea. Eta zuei, mila esker ere jarraitzeagatik, eta badakizue, bi astetan behin Hitz eta Pitz saioa izango duzuela Tantaka Telebistan. Agur!